gatoz, euskaraz bizitzeko behar den dena eskatzeko. Euskarari pizkunde berri bat emateko asmoz. Zer esan nahi dugu euskaraz bizitzeko behar den dena eskatzera gatozenean? Aski dela, euskaraz bizitzeko alegina, esfortzua, ardura eta askotan errua norbanakoen esku uzteaz. Euskara hizkuntza minorizatu bada, egiturazko arazo bat daukagu eta beraz egiturazko erantzunak behar dira. Euskaraz bizitzeko baldintzak sortu behar dira, baldintza politikoak, sozialak, kulturalak, materialak. Hori eskatzera gatoz eta ez eskatzera bakarrik, hori eraikitzen hastera gatoz.